12:30. 12:30. 12. Hamburguesa. Ensalada. Yo, pizza. Ponerse de acuerdo nunca fue tan fácil. Nuevos menús individuales de Telepizza. Lo que quieras, donde tú quieras. Ba, taldea oso dinamika honen aurkitzen da. Oain dela bi asteko Rayon kontrako partidutik garaipenakin etorri gea. Ta hoi eukide un paroia eta geho, ba, oain datorren partidu hau aurrea mateko ba, denbora asko eukideu prestatzeko. Ta hoi, eta indarrakin aurkitzen geha bai. Aurreko partiduk emantzigun konfiantzak din eta azkenen daukeun, aste bukara honetan daukeun reto honek antik. Bai, azken finen maitza gure alde ateatzen nahi die, irabazten nahi geha, beraz gu partiduz partidu irabazten saiauko geha, taldien puntu gehien alortzen, eta ba, goran gehitu albalma gehitu, ba, goran gehituko geha. Bai, egizan nik taldea ez dut asko zautzen, baina bai, esan diaten ez oso partidu gorra izango da, intentsua suposatzen dut, eta bueno, azken finen gu hortako prestauta gare eta hortako mentalizauta, hasi que gorra izango da, baina bueno, aurre ateako da. Hori da, bai, bai, osea, lehenengo buelta oso ona itxena egia, eta orduan lehenengo buelta hau ba, garaipen batekin bukatzea ba, oso politxea izango zen. Ba, geroz eta guztu sentitzen naiz egi esan hasieran kostatu zitzaiken, azken finen maila altue dau, bai ekipun eta bai ligan orokorren, orduan azkenen horretaike asko kostatzen da. Baina, bueno, azkenen pixkanaga gauzak ateatzen dihot, aurreko Rayon kontra minutu batzu jokauta, ba, pixka konfiantza hartzeko eta aurreak ajuteko oso ondo etorri zitzaien.